gutxitan argitzen du eguzkiak katedrala. Harresiak goruntz doaz harlandutan korapilatuz, eta zaharrekin eta birjinekin aurreratzen da hegalari gotor portiko urreztatua Pantokratorra. Zutabeen babesean dago gordea, ikonoen atzean horma. Eta harribitxiak zilar-isilean itsatsita direnak bizi, abez batzak izan dira goititzen, gero koroetara erortzeko eta isilik gelditu ederragoak. Eta haien gainetik ilunabar urdin aurpegiz zurbil aideratuz doa emakumea. Atea gordetzen duena eta goizeko intzabailitzan esitzen zaituena, inguruan atsedenik gabe loreztatutako belazegizan. Egoitza osoa bilbatzen duen kupula esferikoa, zure semeak du egoitza eta tronu, eta hartan gloriatzen zerazu, nik dardarrikaraz begiratzen dudan eserlekuan.